Historian, badira, kirol baten norabidea aldatzen duten uneak. Urte batzuetan itzali ezinezko sugarra pizten dutenak. 2025 urte horietako bat izan da Tximis Fundazioarentzat. Xilitz Kongresuan, nazioarteko emakumezkoen futboleko liderrak elkartu ziren etorkizuna irudikatzeko. Bertan jaio zen lider izateko modu berri bat. The Quality Ballek munduan zehar bidaiatzen jarraitu du. Birak emateaz gain, inspiratu egiten duen baloia. Talentua ez dela konparatzen, bultzatu egiten dela gogorarazten digun baloia. Gure nazioarteko proiektuek bide berriak argitu dituzte. Herrialde bakoitzean, komunitate bakoitzean, kirolaren boterea aurkitu duen neskato bakoitzarengan etorkizuna ereiten dugu. Xilitz futbolekin, emakumeak trebetzen ditugu kirola barrutik eraldu dezaten. Tximiskap nazioarteko festa bihurtu zen berriro. 20 herrialdek baino gehiagok eta 10.000 jokalari baino gehiagok erakutsi zuten munduko neskek leku bat dutenean futbola amaigabe bihurtzen dela. Ospakizuna, historia, Barriers, konpainiak, gogorarazi zigun esiak gainditu egiten direla, baina ez dira bakarrik gainditzen, elkarrekin baizik. Yo a esas niñas les diría que hagan caso omiso a lo que les dice esa gente, que no va a ningún lado y que si les gusta jugar al fútbol, que lo hagan, que se esfuercen y que lo disfruten. Gure misioa beti izan da argia, erreferenteak sortzea, bideak irekitzea, eta nesken eta emakumeen ametsak denbora luzez mugatu izan dituzten esiak ereistea. 2025an beste pauso bat eman genuen. Berdintasunak ideia izateri utzi eta ekintza bihurtu zen. Pausoz pauso, baloiz baloi. Milaka emakumeek hartu zuten parte gure ekimenetan. Milaka ahots, milaka istorio, baina helburu bera, benetako aukerak sortzea. Eskerrik asko bidean lagundu diguzuen pertsona eta entitate guztioi. Etorkizuna, jokoan dago. Tximist Fundazioa, etorkizuna bultzatzen dugu. Joko bera, arau berak.